Murtziako diskoteka batean joan den astean izandako sutearen ondoren, diskoteketan egiten diren kontrolen jakinmina piztu da. Euskadin, 700-etik gora lagunentzako aforoa duten diskoteketan, ertzaintzak kontrolatzen du segurtasun neurriak betetzen diren ala ez. Uste baino ohikoagoak dira ikuskaritza hauek eta gu bart horietako batean izan gara. Goizaldeko ordu bata da eta joko eta ikuskizuneko ertzaintzaren talde batekin Erandioko Sonora diskotekan egin behar dugu inspekzioa. Iritsi eta berehala kontroleko langileen artean gutxienez segurtasun pribatuko pertsona bat dagoela baieztatu behar da eta behar bezala aditxikikorik ez dagoen begiratzen dute. La persona de seguridad lo que hace es la única persona que puede mirar la edad de las personas. Barrurakoaz, lehenengo geldialdia osasun larrialdietarako tresnetan. Compramos el desfibrilador que esté en su sitio y luego el botiquín, el dispositivo sanitario que tenga también más o menos. Mangerak 25 metro bakoitzeko, estintoreak 15 metrora egon behar dira bata bestetik eta gainontzeko dekorazio guztia atretzoa ezin da erre inifugoa izan behar da. Kasu honetan diskoteka honetan sofak ere eserlekuak ere ezin dira erre. Dantzaleku handi hauetan ezinbestekoak dira larrialdi irterak. Ertzainek sarbide hauek libre daudela begiratzen dute, ateak behar bezala irekitzen direla. Legeak dio baimendutako afora baino jende gehiago ustualizateko modua eman behar dutela. Una salida de 2.200 1672 aforoa dute eta denbora gutxian 2100 pertsona ateratzeko gaitasuna duten ateak. Adibide erreal bat jartzearren piper gasarekin istilu bat izan zutenean 26 segunduan ustu zuten areto osoa. 26 segundos teníamos la sala hasta arriba y en 26 segundos salió todo el mundo. Ertzaintzak ordubeteko inspekzioa egin du. Denboraldi honetan astero egingo dute eta zerbait gaizki egotekotan isunaz gain dantzalekuaren itxiera berehalakoa izan daiteke.